Oizmendi Telebista adinez nagusia da. Oizmendi Telebistak 18 urte bete ditu. 2002ko maiatzean, maiatzaren 27an zehazki Urdaibai Telebista jaio zen. Hori izan zen telebistaren lehen izena, eta izen honekin egin ziren lehen telebista emisioak gure eskualdean, Busturialdean. Denporak aurrera egin ala, saioen parrillak gorantza egin zuen, eta horrekin batera, auzotarrek euren etxeetako antenak egokitu behar izan zituzten gure eskualdean Urdaibain telebista ikusi ahal izateko. Urte gutxiren buruan izena aldatu zuen telebistak, eta geroztik Oizmendi Telebista bilakatu zen. 2005 urtea zen, egitasmoak jauzi handia eman zuen. Orduan hasten dira sorion agurrak, kultursaioak, albistegiak. Teknologia ere hobetzen hasi zen eta Oizmendi Telebista garai berrietara egokitzen hasi zen esfortzuak handituz. Eta egitasmoak aurrera egin zuen, beti hemengo bertoko euskaraz. Gaur egun egunero 6.000 ikusentzule dituen telebista errealitate bilakatu da. Web orrialdean ere deskarga ugari dituelarik Oizmendi Telebistak. Eskualdeko herri bakoitza informatua dagoela bermatze aldera. Azaroaren 23tik 27ra telebistaren astea, Oizmendi Telebistaren astea izango da, eta bertan azken 18 urtetako eskualdeko historia eta istorioak laburbilduko dira, eta eskualdea eta telebista nola aldatu diren ikusiko dugu. Aste honetan sorpresa asko izango ditugu, solasaldi bereziak, merezimendu saria, eta astea borobiltzeko azaroaren 27a egun berezia izango da, gure ikusentzuleen eguna. Oizmendi Telebista adinez nagusi eginda. Oizmendi Telebistak 18 urte bete ditu. Nahi duzue gurekin 18 urteko ibilbidea ospatu? Bidali WhatsAppa zenbaki honetara. Zuen bideoak nahi ditugu Oizmendi Telebista zoriontzen. Zuen iradokizunak 18 urtetan eskualdea nola ikusi duzuen aldatzen. Bideoak 40 segundokoak izan behar dira gehienez. Parte hartu eta ospatu geugaz batera 18 urte.